Ongi etorri, entzule maiteok, Euskaraldia badator podcast berezira. Aiaraldeko euskalgintzak sortua eta Aiaraldea edabideak ekoitzia. 30 minutuan saiatuko gara, saiatu eta egingo dugu, maiatzaren 15ean Euskal Herrian abiatuko den Euskaraldiaren inguruko jakingarri guztiak zuen esku jartzen. Lehenago, probestuko dugu sarreratxo hau, aukera hau, gure burua aurkezteko. Ze agian bada oraindik norbait, ez dakiela zer den Aiaraldeko Euskalgintza Kontseilua, zertan ari garen edo nortzuk osatzen dugun. Hasieratik hastea honena eta 2016an sortu zen Aiaraldeko Euskalgintza Kontseilua, plazara Amurrion atera zen, hain zuzen, agian batzuk gogoratuko dituzue egungo irudiak, aterkiekin eta oso koloretsua. Eta hor plazara atera zen, esan bezala, Aiaraldeko Euskalgintza Kontseilua 54 entitatez osatutako elkartea. Eta entitate horien artean esan beharra dago modu guztietakoak daudela, arlo ezberdinekoak, kultura, hezkuntza, gazteria, kirola, eta baita ere eskualdeko ikastetxe guztiak. Xedea, helburua, euskararen normalizazioa eta biziberritzea bultzatzea. Eta horretarako gure lan metodoa beti izan da elkarlana eta eremu guztietan eragitea. Ikusten baitugu leku guztietan badagoela pausuak ematerik eta pausuak eman behar dira. Urte guztiotan 11 ekimen egin ditugu. Adibidez, euskararen semaforoa, hautagai euskaldunak, gora Aiaraldeko jai euskaldunak, bai wikan dinamika, Aiaraldeko hizkuntzen mapa, eskualdeko euskararen eguna, Aiaraldean futbola euskaraz kanpaina eta jardunaldiak, eta oraindik etorriko direnak. Autopromozio etartea alde batera lagako dugu eta mamiari helduko diogu, esan baitugu badatorrela Euskaraldia. Eta horretarako lagun ezin hobea dut nire ondoan. Kaixo Alasne, ze moduz? Kaixo Cristian, bikain, oso ondo. Mila esker gaur gurekin hemen izateagatik. Plazerran idea da. Izan ere, zu Alasne, gure ikusentzule asko ezagutuko zaituzte, ziurazki, eskualderako Euskaraldiko dinamizatzaileetako bat zara, ezta? Bai, hori da, Aiaraldean dauden 9 udalerrietan Euskaraldia dinamizatzen, edo behintzat dinamizatzen saiatzen ari gara. Ez da gutxi. Azaldu aldiguzu zertan datzan zehatzago zuen lana? Bai, egia esan denetarik tokatzen zaigu. Elkarlanean gabiz 2 pertsona, baino gero zinegotziekin, euskara teknikariekin, udalekin, eta beste hainbat entitatekin gabiz lanean. Horretaz gain komunikazioa bideratzea eta lantzea tokatzen zaigu, sare sozialak ireki berri ditugu urte honetan, eta gero ekimenean zehar, baina are gehiago ekimena urretik antolatzen ari diren edo antolatuko diren ekintzak antolatzea tokatzen zaigu ere, bai? Ufa, ikusten doanez, zakua bete lan, ezta? Bai, eta egia esan denetarik tokatzen zaigu, batzordeak bultzatzen ditugu ere bai, eta gainera lan potentea da, baina gustura gabiz lanean. Elkar mugituz lortuko dugu, hori da lema, ezta? Aurtengo lema. Bai, hori zebera. Lema aipatu dugu, hori elkar mugituz lortuko dugu. Lema aipatu dugu, baina agian hobe da hasieratik hastea. Zer da Euskaraldia? Askok da parte hartuko zenuten edo parte hartu izan duzue aurreko edizioetan, baina Euskaraldia lehen aldiz parte hartzen, Euskaraldian lehen aldiz parte hartzen duzuenentzat, Euskaraldia hizkuntza ohiturak aldatzeko
aurten 10 egunetan, 11 egunetan zehar, egiten dien ariketa kolektibo bat da. Eta, maiatzaren 15-etik maiatzaren 25-era egingo da Euskal Herri osoan zehar. Eta gure helburua, euskara aktibatzea da, noski. Azken finean nahi duguna da gure eskualdean euskara gehiago entzutea, ezta? Bai, hori da, ariketa honen bidez pausuak eman nahi ditugu, ez? Eta euskaraldian ematen diren pausuak atzera bueltarik ez izatea nahi dugu, hori da garrantzitsuena. Pausu sendoak eta atzera bueltarik gabekoak. Heldu diezaiogun ondo baderitzozu informazio praktikoari. Parte hartzeko zer egin behar dut? Zer egin behar dut? Lehendabizi izena eman behar duzu. Eta horretarako biderik errazena edo komunena izango litzateke euskaraldia.eus webgunera sartzera eta bertan goiko aldean aurkituko duzue tokitxo bat non ahobizi zein belarriprest moduan izena eman dezakezuen. Minutu bateko kontua da. 2 minutuko asko jota. Eta gainera oso datu gutxi eskatzen dira bertan. Ederki erraza ematen du. Izen ematea, nik entzun daukan norbanako gisa egin daitekela, baina baita entitate bezala, ez? Bai, hori da, entitateek gainera izena eman dezakete eta 3 konpromiso hartzera, edo 3 konpromiso hartzen dira entitate moduan izena emoteko. Bata, rolen berri emotea. Bigarrena, euskararen erabilera edo bultzatzeko materiala banatzea kidegoen artean, eta 3. Baina garrantzitsu besteak beste garrantzia duena, ariketan parte hartzen ari zaretenaren berri emotea, bai kartelak jarri izatean, bai lehen hitza euskaraz egiteko autua eginez, edo dena delakoa. Pausu gehiago ere eman daitezke, adibidez, areguneak sortuz, hots euskaraz lasai jarduteko guneak eratuz, eta komunikazio euskaraz eginez, edo bestelako neurriak edatuz. Pausuak egitea nahi dugu. Eta hori entitateen kasuan, oso argi azaldu diguzu Alasne, eta norbanakoen kasuan zeintzuk dira hartu beharreko konpromisoak, edo nondik abiatzen da? Bai, ahobizi rola hartzen duten pertsonek lehen hitza euskaraz beti egiteko autua egingo dute. Eta aurrean dagoenak euskaraz ulertzen badu, euskaraz egingo dio ere bai honi. Eta euskaldunekin beti euskaraz egin behar du, belarriprestak berriz euskaraz dakitenei edo berari euskaraz egiteko eskatzen zaio. Baina belarriprestak ark aukeratzen du noiz eta norekin egiten duen euskaraz. Ahobizia orduan, lehenengo hitza beti euskaraz eta euskarari eutzi, euskaldunekin, eta belarriprest, ondo ulertu badut, adierazten du berak euskaraz egiteko entzuteko prest dagoela, eta gero egoeraren arabera hautatzen du. Ondo esan dut? Bai, hori da. Primerara saldu duzu. Eta suposatzen dut hemen txapa sartzen dela, ezta? Bai, aspergarria iruditzen alzaizu ba. Ez nabil horri buruz. Ari nahintzen txapa hauei buruz. Txapa hauek. Bai, horiek oso politak dira, baina sarkituta daude. Sarkituta? Bai, behitu, aurtengo txapak hauek dira. Eleganteak. Bai, nahiko politak. Ostras! Bai, hau bizi da. Eta hemendik aurrera askotan ikusiko duzue. Baina txapena galdetzen zenuen, ezta? Bai, nola lortu dezaket nire txapa? Txapa hauek, hau bizi eta belarriprestentzat dira. Eta txapa hauek lortzeko izena emateaz gain, maiatzaren lehendabiziko astetan banatuko zaizkie izena eman duten pertsonei. Orduan, suposatzut, herri-zerri egongo dira banaketa puntuak edo olako zerbait? Bai, hori da. Aiaraldeko 9 herrietan banaketa puntu ezberdinak zehaztuko dira hor txapak banatzeko.
Oraindik ez daude zehaztuta, baina gure sare sozialetan aurrerago argitaratuko ditugu puntu horiek eta ordutegiak. Entzuna dut ere webgunean igual ikus daitekela, ezta? Mapa bat egongo da edo lako zerbait? Bai, hori da, Euskaraldiko webgunean herrien atalean sartuz mapatxo bat dago, non zorionez Euskaraldiko herri guztiak larrosa kolorez dauden, horrek esan nahi duena da, gure 9 herriek izena eman dutela Euskaraldian eta jada aktibo daudela, eta hor gainean sakatuta, maiatzaren hasiera aldera, agertuko da informazio praktikoa, non jasotxapak, ordutegiak, eta norekin jarri harremanetan herri bakoitzen Euskaraldiaren inguruko informazioa jasotzeko. Erto, orduan izena eman, eta gero txapa jasotzeko informazioa izango bai webgunean eta bai sare sozialetan. Hori da. Bale, txapak ikusi ditugu, baina material gehiago badago, ezta? Bai, behitu, hementxe ekarri dizut ikusteko poltsa bat eta salgai dauzkagu. Eta hemen aurrean ikusi dezakegun banderolak bebai salgai daude. Hau suposatzen dut balkoietan eta olakoetan jartzeko. Bai, hori da, Euskaraldiak irauten dituen 10-11 egun horien buruan, balkoietan, lehioetan, edo inkluso eskoletan eta entitatetan jartzeko aproposak dira. Bale, eta non eskuratu ditzakegu banderolak eta poltsa hauek? Banderolak eta poltsak eskuratzeko gurekin harremanetan jarri altzarete sare sozialen bidez, gure telefono zenbakiaren bitartez, hemen behan utziko... Hemen produkzioak egingo du lan txukun bat hemen. Hemen behan utziko dizue produkzioak, edo gure posta elektroniko bidez, mezu bat bidali, bai, hemen utziko duten posta elektronikoa, eta mezu bat bidaliz, gurekin harremanetan jarriko zarete, eta eskuratu aldituzue. Dena den, eta esan beharra dago, kamisetak eta gainerako merchandising produktuak daudela, baina guk ez dauzkagu eta horiek eskuratu izateko Euskaraldiko webgunera sartu beharra dago, eta begiratu bakoitzak nahi duen neurria edo modeloa oraindik jarraitzen duen. Entzun dut materiala arrakasta handiz saltzen ari dela, ezta? Bai, hori da, aurten arrakasta handia izan du materialak, horregatik neurri asko, kamisetan neurri asko eta merchandising produktu asko, adibidez lanpasak, agortuta daude da. Hori da arrakasta hori. Orduan badakizue, nahi badituzue poltsak eta banderolak oraindik garaiz abiltzate, eta harremanetan jarri eskualdeko dinamizatzaileekin, alasneekin adibidez. Giroa animatzeko, hizkuntza ohiturak aldatzeko aukerak sortzeko eta, suposatzen dut, ekitaldiak egingo direla, pentsatzen dut, nola dago agenda? Zerbait aurreratu diezagukezu? Bai, behitu, udalerri batzuetan herri batzordeak sortuta daude eta haiek antolatuta dauzkate hainbat ekintza. Baina garrantzi handien duen ekitaldia maiatzaren 18an izango dugu Euskalde mailako ekitaldia. Eta hau, bai, aurreratu dezakegula Urduñan izango dela. Eskualdeko hirian orduan. Bai, hori da. Eta programaren inguruan, zerbait azaltzeko moduan, edo oraindik ezin duzu aurreratu? Oraindik ezin dugu asko aurreratu, baina lehen esan bezala gure sare sozialetan programazioa daukagunean argitaratzen joango gara pizkanaka dauden ekintzak. Ederki, Euskaraldian ez da aspertzeko aukerarik izango, kontatzen diguzunagatik alasne, eta adi egon beharko dugu ea Urduñako programa hori, eskualde osoko jai hori, nondik doan. Nik uste dut honekin ja informazio praktikoa ja da eman dugula, ezta? Bai. Pausuak, konpromisoak, nola? Nik egia esan, eskertuko nituzke ideia batzuk. Bai, behitu, lasai, horretan pentsatu dugu. Barrura bideoa. Gaurkoan, Aiaraldeko Euskalgintza Kontseilutik euskara gehiago praktikatzeko 3 trikimailu aurkezten dizkizuegu. Ezagutu nahi? Bat, zure herriko berba lagun taldean izena eman. Bertan, euskaraz praktikatzeaz gain lagun berriak egingo dituzu. Zer? Ez dakizula zure herrian dagoen? Egon lasai, idatzi guzu eta haiekin kontaktuan jarriko zaitugu. Bigarrena, astero hitzordu bat lotu zure lagun batekin eta euskara praktikatu. Eta hirugarrena, lehenengo hitza beti euskaraz. Lagunekin,
dendetan, kirolgunean, osasun zentroan, edonon. Modu naturalean integratuz, hizkuntza barneratzea errezagoa izango da. Eta zu? Ze trikimailu daukazu? Euskaraldia ez da ariketa bat bakarrik. Euskaraz bizitzeko hautua da. Baina hautua errealitate bihurtzeko konpromisoak behar dira. Norbanakoenak eta instituzionak ere. Euskaraldia sustatzen duten instituzioek hizkuntza politika ausartak gara ditzatela. Hizkuntza, administrazioa, osasuna, komunikabideak euskararen aldeko neurri eraginkorrak har ditzatela. Euskararen etzi dadila eguneroko jardunean, ez egun batzuetan bakarrik. Euskaraldiko konpromisoa benetakoa izan dadila, ez argazki baterako soilik. Horrela bai. Orain ez da aitzakiarik izango herritar, agintari edo lagun talde. Pausoak eman eta zuen konpromisoak publiko egin. Hori da, eta horretarako Euskara aktibatzaileen gida bezalako materialak dauzkazue Euskaraldiko webgunean. Edo ikastetxentzako 3 proposamen didaktiko adinaren arabera antolatuta. Ikastetxeak aipatu dituzula nik entzuna dut hitz bat. Apuntatuta daukaz, pixkat zaila egiten zai. Sasatzaileak hitza. Bai. Zertan datza? Euskaraldia berez, 16 urtetik gorako jendearentzat bideratutako ekimena da. Eta sasatzaileak berez aurtengo berrikuntzetako bat da. Eta nortzuk dira sasatzaile horiek, ja kuriositatea badut. Bertu, aurtengo berritasun hori, haur eta gaztetxoekin eta haiek girotze eta hurbilpen ariketak egin daitezkeela, edo haietan pentsatuta dago haiek euskara, haien familietara hurbiltzeko. 16 urtetik berako umeek, pertsonek, gaztetxoek euskaraldian sasatzaile figura hartuko dute eta hain zuzen ere inguruan eragina sortuko dute eta euskaraldiaren parte sentituko dira ere. Orduan gaztetxoek helduen hizkuntza ohituren edo ohituretan eragina izateko ahalmena eta haien euskararen erabilera edo sustatzea litzateke honen xedea. Parte hartzea zabaldu eta gainera gaztetxo eta umeek helduok eta gazteak interpelatuko gaituzte. Nik uste honekin jada gure ikusentzuleak euskaraldian jakitun egingo genituela, hala espero dut. Parte hartzea animatzea soilik eratuko litzaiguke, orduan, ez? Bai, hori da. Euskara da euskaldun egiten gaituena. Bai, eta hizkuntza da herri baten arima. Aiba. Hau bizi berriz gurekin. Bai, justo sakonegi jarri garenean, ez da? Bai, eta, bukatzeko 0B euskaraldiko kanta baino. Baina momentu inspiratu honen ostean, bukatzeko ordua iritsi dela, hau bizi hemen gure atzean, mila esker, Alasne, mila esker hau bizi, mila esker ikusentzuleok, eta gogoratu. Elkar mugituz lortuko dugu.